Patatak flotatuko du jarduera oso baliagarria da dentsitatea eta flotagarritasuna lantzeko. Hala ere, beharrezkoa da eredu on bat erabiltzea. Horretan, IBL oso erabilgarria izan daiteke. IBL eredua erabiltzearen arrazoi nagusietako bat da, ikasleek dituzten aurreiritzi zientifikoak hautsi eta berrera ikitzeko aukera eskaintzen duela. Jarduera praktiko eta gidatuen bidez, ikasleek beren ideiak esperimentuen bidez kontrastatzen dituzte, eta horrek benetako ulermen zientifikoa garatzen laguntzen du. Gainera, IBL eredua lehen hezkuntzako ikasleen ikasteko moduarekin bat dator, parte hartze aktiboa, jakimina eta esperimentazioa bultzatzen baititu. Irakaslea gida moduan aritzen da, baina ikasleek euren ikaskuntza eraikitzen dute pentsamendu kritikoaren eta ebidentzietan oinarritutako arrazoiketaren bidez. Aurkezpenarekin jarraitzeko garrantzitsua da gure proiektuan landuko ditugun hainbat kontzeptu ezagutzea. Lehenik eta behin, dentsitatea sustantzia baten masa eta volumenaren arteko erlazioa da, eta berezko propietatea da. Ondoren, flotagarritasuna objektu batek fluido batean flotatzeko duen gaitasuna da, presio hidrostatikoaren ondorioz sortzen dena. Horri lotuta, Arkimedesen printzipioak dio gorputz batek desplazatutako fluidoren pisuaren adinako bultzada jasotzen duela. Horrela, jakin daiteke objektu bat flotatuko den edo ez. Bestetik, proiektua esperimentazioan eta behaketan oinarritzen da, eta aurrek kontzeptuak modu aktiboan ikasten dituzte, galderak, hipotesiak eta esperientziak erabiliz. Irakasleak ikasleen aurreiritziak identifikatu eta ulermena sakondu dezake. Horrela, aurrek flotazioa bezalako kontzeptuak esperimentuen bidez ulertzen dituzte, eta jakin-minetik abiatuta ezagutza eraikitzen dute. Orain jardueraren azalpen orokor bat emangoet, hasteko jardueraren helburu didaktikoekin jarriko naiz, eta hauen artean sartzen dira dentsitatearen kontzeptua ulertzea, zientzia esperimentuak egiteko oinarrizko trebetasunak garatzea, metodo zientifikoa erabiltzen ikastea, ikuspegi kritikoa eta hausnarketa garatzea, eta azkenik segurtasun neurriak errespetatzen ikastea. Mailari dagokionez, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetarako bideratuta dago jarduera hau, eta iraupanaren aldetik saio bakarrean egiteko modukoa izango zen, gutxi gora bera 45 minutu. Gidatze mailari dagokionez, esperimentu Inquiry in Action gida bidezko ikerketaren adibidea da, eta honek parte hartze aktiboa eta arrazoi bide zientifikoa sustatzen ditu, eta ikaslei erdi mailako autonomia eskaintzen die baita. Ikasleen eta irakaslearen rolei dagokionez, irakaslearen rola izango zen esperimentua aurkeztea, materialak banatzea, hausnarketa gidatzea, segurtasuna gainbegiratzea, behaketa bideratzea, azalpenak eskaintzea eta ondorioak jasotzea. Eta bestalde, ikasleen rolen artean hipotesiak egitea, esperimentua burutzea, behatzea, iruzkinak egitea eta ondorioak ateratzea. Esperimentu hontako berko dugun materiala izango da patata, 2 urredalontzi, sagarra eta gatza. Orduan, hasteko ikaslei planteatuko zaie galdera, ikerketa galdera, izango da patata ondoatu ingo den edo flotatu ingo duen. Eta gero, horrei gatza gehituta, ondoatu ingo den edo flotatu ingo duen. Orduan, behin hipotesiak, behin galdera hori inta, ikasleak hipotesia botako dituzte. Uste dut patata ondoatu ingo dela, zakitze. Eta utziko zaie tarte bat, behaien hipotesiak formulatzeko. Eta behin hori inta, esperimentuakin aurrengo dute. Garrantzitsua da, igual, sagarra bezalako beste elementu bat eukitzea, ikusteko desberdintasunak patata eta beste elementu baten artean. Orduan, patata sartzen badauretan, ikusiko da, ondoatu egiten dela. Eta bestalde, sagarra sartzen bada, flotatu egiten du. Orduan, hau izango da, nolabait ikusteko dentsitate aldaketa ez, ikusiko dute sagarrak dentsitate txikiagoa dakala, airea bai daka barruan eta flotatu egiten dula. Eta patata berriz, kontrakoa. Eta behin hau inta, inberdena da patata atea, eta ikusi ze gertatzen den gatza gehitzen bada edalontzi hontan. Orduan, nahiko gatz gehitu behar da, dentsitate aldaketa hori lortzeko, uran dentsitate aldaketa lortzeko. Gatza gehitzen jungo geha, txareka batzuk, eta nahastu ingo dugu.
behin hau inta, patata berriz sartu ingo da uretan, eta zer gertatzen den ikusi beharko da. Eta ikusi leike patatako hain flotatu jendula. Bueno, uran koloria ilunagoa eta ez da guztiz ondo ikusten, baina ikusi daiteke leno ezen puntateatzen eta bain baita, bueno, apreziatu daiteke ere bai, ez dula fondoa ikuitzen patatak. Eta honekin apuntatin berkotuzte lortutako emaitzak ikasliek, hartu berkotuzte datuak, sagarrakin ze gertatu den, gatzik gabeko uretan ze gertatu den, eta gatza dakan uretan ze gertatu den patatakin. Eta behin hointa, behaien ondorioak ateko dituzte, kontzeptu teorikoak landuko dira, dentsitatea, volumena, masa eta abar. Eta hointa geho, saioa izteko hausnarketa bat egingo da ikasitakoakin, nola aplikatu daitezken kontzeptu horiek beste gauza batzutan, eta abar.